Bainu jantziak armairuan negarrez, jakak eta euritakoak aldiz kalean barreka, eta sandaliak nondik nora ibili jakin ezinik. Eguraldi honekin denok gabiltza erabat despistatuta. Eguraldi ona, hori da. Bai. Hondartzara jateko eta bar. Hori da, eta jaietara. Ere bai. Estamos a día 11 de julio y todavía, pues bueno. Bueno, ya llegará. Al veranillo. Sí, luego nos achicharraremos. Eudixi hemen da fresko. Fresko baina beti izan dugu bardin, ezta? Bai. Bera penak hasita, baina udarako arropa erosteko gogorik ez, eta terrazetan egoteko ere horixe. Gogorik ez, beste barik. Eguraldi kontuan beti ahaztu egiten dugu egoera okerragoak izan ditugula. Adibidez, orain dela urte batzuk, sasoi honetan, BBK Live jaialdian, jendea dendetatik irten ezinean euri zaparrarengatik. Eta arratsaldeko kontzertuetan seguraldi egingo duen zain BBK Live jaialdira etorritakoak hirian dabiltza euriari aurre eginez. Has venido a reparar. Hause daukaguna eta konformatu behar aurpegi ona ez, onena jarriz nekeetan, irria, Espainetan.